Hauteskundeak maiatzak 28 jakina den bezala, eta ekainak 17 eratu ziren udal berriak. Egunotan gure inguruko alkateak elkarrizketatzen ari gara. Arrotxabe eta Txantrearen artean dugu Antsoain bertako alkatea. Gure artean daukagu Marta Diez, egunon. Egunon. Egunon eta zorionak. Mi esker. Bueno, nola joan dira lehenengo egun hauek, ezta? Egia izango dizut eta, intensoak izan dira. Berria naiz, nire lehen aldia da alkatetza batean nagoela, udal baten kudeaketak 1000 gauza ditu, eta orduan, poliki kokatzen. Aizu, aginte makila nolakoa da? Tontakeri hau guztiei galdetu diet. Ergalkeri hutsa izango da, baino. Gurea berria, Antsoaingoa berria. Anderrek aurreko alkateak prestatutakoa, zen ez geneukan. Beraz, berak neri pasazidan makila, berria da, oso polita, gainera, maitasun osoz egindako makila dela badakit. Beraz, hor despatxoan jarrita dugu, eta 4 urterako hor egongo da. Aizu, dena den aurretik zinegotzi izandakoa zara, oso kerezpanago, beraz udalaren martxa nolabait ezagutzen duzu barrutik. Bai, 2015-2019 legegintzaldian kultur zinegotzia izan nintzen, eta egia da gainera oso denboraldi polita izan zela niretzako, pertsonalki ere, aberatsgarria. Baina, alkatetza bat eramateak beste behar eta ardura batzu ditu. Beraz, ikasteko prest eta gogo handiekin. Bestelako lan batzuk, alde batera utzi behar izan dituzu, ezta? Alkatetza lan horretan bete-betean aritzeko. Esaidazu, zertan ibiltzen zinen lehen? 24 urte eman ditut Lurrinden da batean, Errotxapean, eta sortzenen 4 urte eman ditut. Eta bai, alde batera utzi behar izan ditut, honi lan oso beharreko lana da, eta jardunaldi osoa egongo naiz udalean. Aizu, Lurrinden da bat, Euskal Eskola Publikoaren erakundean sortzenen, tekla franko jotzen dakien emakumea zara, lehenik eta behin sartu, alkatetzaren kargua hartu, pensatzen dut, etxean dauden lagunak ezagutu beharko zenituela, lehenik eta behin ez da, langilegoa. Bai, hori, kokatze horretan, komentatzen dizuedanean, hori da, ez? Jendea ezagutu, langileak ezagutu, egunerokoan zer egiten den ezagutu. Egia da, ez garela berriak, 2 legegintzaldi daramatzagu, Bildu 2 legegintzaldi daramatza Antsoainen kudeatzen, eta egindako plantiaren indartze hori oso nabarmena izan da. Eguneroko ezagutza horretan konturatu egin naiz ni egon nintzen legegintzalditik ona, egin diren berrikuntza eta plantiaren indartze hori, ez? Eta gero, indartze hori nola ikustarazi den Antsoain gorrian, ez? Egin ditugun berrikuntzetan eta egin diren aurrera pausoetan. Aizu, Marta, beraz, EH Bilduk 3. legegintzaldia du segidan, ezta? 8 urte, eta zuk 9. hasiko duzu. Noren babesa jaso duzu, oraingoan? Antsoain zurekin eta geroa bai, elkarrekin egongo gara, hainbat proiektu eta elkarlanean. Orain momentu honetan banatze hori lantzen ari gara, batzorden banaketa, eta alde politiko hori antolatzen ari gara. Baina Antsoain zurekin eta geroa bairekin, orain arte egin dugun bezala, elkarlanean lan egiten jarraituko dugu. Beraz, gobernuan 3 alderdiak ariko zarete, lanak banatu dituzue. Ez dakit, koka gaitezen, ezta? Ezagutzen dugu, baino ez dugu ezagutzen. Zema biztanle ditu herriak? Antsoain gorriak 11.000 baino pizka gutxiago ditu oraingoan.
beste egunean enteratu nintzen 200 biztanle galdu ditugula. Tarte honetan, legegintzaldi honetan. Beste herri batzuk aldiz, gehitu egin dituzte, ez? Guk 200 gutxiago ditugu. Aizu, eta hori zer da, gazteek herritik kanpora egiten dutela, beste zenbait lagunek bizitzeari uzten diotela, ez da, edadean aurrera? Hori da, guztia kontutan hartu beharko genuke gaztei lotuta, hori, Antsoainen ematen den etxebizitzaren arazoa dugu, ez? Antsoainek ez du lurzoru eraikigarririk, eta horrek eragiten du arazo bat, gazteak kanpora bizitzera joan beharra dute, eta horri ere helduko diogu konponbidea bilatzen saiatzeko. Beraz, ez daukazuela espaziorik, Marta, etxebizitza berriak, eraikuntza berriak altxatzeko, eta horren aurrean zer egin daiteke? Etxe hutsak esate baterako asko dira? Badira, ez asko, baina badira, gero alokairuak saiatu gaitezke modu batez edo bestez ez kontrolatzen baizik eta elkarlanean aritzen, ikustarazteko behar bat dagoela, eta elkarlan bat egiteko udala eta etxebizitzak dituztena, gutxik dituztenekin, alokairu ez soziala, baina neurtzeko, ez? Gure intentzioa da etxebizitzaren inguru diren aukera guztiak aztertzea, ez soilik orain dauden etxebizitza, baizik eta lokalak, eta beste 1000 aukera lantzea, etxebizitzaren arazoari konponketa bat bilatzeko. Aizu, udan bete-betean sartuta gaude, ezta? Igerilekuak, hemendik Iruñeko Irrintzidorretik Donibaneko igerilekuak ikusten ditugu, ze nolako enbidia izaten dugun termometroak gora egiten duenean. Behintzat, igerilekuekin proiektu berriak dituzuela, kirol instalazioekin ere. Bai. Ez da berria, Antsoain asko handitu da, eta ditugun igerilekuak txikia geratu zaizkigu, eta behin baino gehiagotan gai hau atera da. Udalak orain arte egin duena da plan direktor bat sortu, eta horrek ekarriko diguna da pixkat bidea, nondik norakoak hartu beharko ditugu aldaketa hori emateko, ez? Hori aurreratuta dago, eta guk planteatzen duguna izango da, hemendik aurrera herritarrekin batera, zenolako igerilekuak nahiko ditugun aztertu, eta prozesu baten baitan erabakiak elkarrekin hartzea. Kirol instalazioak ezinbestekoak, baino jendeak pensatzen dut, eta Ezkaba mendia hain gertu izan da, mendian gora korrika eginen duela, baina hor erdian variantea daukazue. Eta oso gerezpanago, Antsoain Zaharra ere bestaldean dago, ezta? Nolakoa da Antsoain Zahar horri? Nolakoa da? Zaharra baina oso ederra da, ez dakite hortik hurbildu zaren, ni askotan ibiltzen naiz hortik, korrika ere, mendian zehar, eta, badirudi urrun dagoela, baina guk erakarri egin nahi dugu herrirantz, eta orain momentu honetan lotura hori sendotu nahi dugu, errepidea aspalditi dago eta oso ongi dago, baina oinez joateko lotura hori sortzen ari gara. Zatitzo hori lotu nahi dugu, errestasunez, jendea bai bizikletan eta bai oinez, herri batetik bestera hurbildu dadin, ez? Nahita ere zema biztale izango ditu herriak? Herri txikiak. Herri txikiak, orain momentu honetan ez dut kontrolatzen datu hori, baina ez dakit... Gutxi gora bera, 100 iritsiko dira... Ez dut uste iritsiko direnik, askoz ere gutxiago. Oso ongi, aizu, gero energiari dagokionez, badakit zure
alkate mai horretan txosten asko dituzula, eta energiarekin lotuta horietako bat, ezta? Transizio ekologikoaz asko hitz egiten da, eta hainbat auzokidek, komunitateak sortzen dituzte, ezta? Ez bakarrik Antsoainen, beste zenbait tokitan ere, Medillorrin eta bestelako auzoetan. Horren inguruan zerbait eginda Antsoainen, ez dakit udaletik, ez dakit zuen bete beharra ote den, edo kooperatiba sortu ote diren auzokideen artean? Orain arte ez diogu heldu gai honi, guretzako garrantzitsua da, gainera gaur egun dagoen arazo larri bat da, eta udalak eta EH Bildu bereziki mahaiaren gainean jartzen duguna da, sortzen diren edozein honelako kooperatibak bultzatuko ditugula. Eta elkarlanean arituko garela, bilatzen dutenako, herritarren ongi izatea, elektrizitatearen kudeatze hori hoberagoa izatea, beraz, udala alboan izango dute komunitate horiek sortzen dituzten kooperatiba edo kooperatiba energetiko horiek kudeatzeko edo elkarlanean aritzeko. Haizu, pobrezia energetikoaz ere hitz egiten da, ezta? Energiaz ari gara, baino pobrezia energetikoaz ere hitz egiten da. Txirotasunaren maila zuenean zenbaterainokoa da, badakit kalkuloak egiten ez dela erraza, baina ez dakit, zenbateraino somatzen duzue, ezta? Beharra egon badagoela argi dago. Maila horretan bizi den jendea, ezta? Begira, atzo bereziki egon ginen gizarte zerbitzueko langileekin, bilera bat, lehenengo bilera bat egiten, eta partekatzen zigutena zen, beraie bereziki lanez gainezka daudela, ezin iritzi, eta hori ere Antsoainek haunditu den heinean, beraiek haunditu beharra dutela, behar askoz ere gehiago daudelako. Beraz, ezin dizkizu datu bereziak eman, baina beharra egon badagoela argi dago. Beraz, egoera ekonomikoa, jendearen egoera ekonomikoa, ez dela oso ona, ezta, sarritan. Aipatu duzu beharrezkoa dela zenbait zerbitzutan lan gehiago dagoelako langile berriak hartzea, ezta? Hori zuen xede nagusien artean ere badago? Esaten zu, udalean bertan? Bai, udalean bertan. Hori, lehen komentatzen izuen bezala, sartu ginenean, antolaketa berezi bat beharrezkoa zela ikusi genuen. Eta hori, hornitu egin dugu, postu bereziak sortzen, errekursos humanos, adibidez, hainbat langile eta postu bereziak sortu ditugu, eta hori antolaketan aurrera pauso izugarria izan da, eta herrian izandako onurak ere ikustarazi daitezke. Beraz, hortik abiatuta, udaleko plantilla indartu dugun abiatuta, orain tokatzen zaiguna da politikarien aldea lantzea, antolatzea, biak alde batera joateko, eta Antsoain hobe bat eraikitzen jarraitzeko. Aizu, Antsoain eta bestelako auzoak eta herriak, ingurukoak, Iruñerrikoak, piramidea begiratuta, gero eta zaharragoak dira gure auzoak eta herriak eta horiei, pertsona horiei zerbitzuak ematera behartuta zaudete, behartuta gaude gizarte honetan. Eta beste zenbait alkateekin eta elkarrizketak egiten, ez dakit, indartu egin behar dela, sendotu egin behar dela bide hori lehentasunen artean bereziki lan hori dagoela. Bai, egin beharra dago eta gogotsu egingo dugu. Ikuste dut helduarora iristen garenean, ez? Gainera iristen gara, momentu honetan iristen gara
oso fizikoki oso egoera honean, osea, jendea dago, bueno, orain dela gutxi egon nintzen beraiekin, helduekin, eta daude topera, osea, Zuta biau bezala. edo beto, edo beto agian. Orduan argi dago, bizitza on bat, bizitzaren bukaera on bat merezi dutela, eta horretik abiatu beharko garela. Guk Antsoain zaintzen duen herria proiektua zaindu nahi dugu, elikatu nahi dugu, eta beraiekin, bezero beraiekin, osea, bereziki beraiekin kontatu nahi dugu, ez? Zaintzen duen herria, zer dago proiektu horren atzean? Ba, printzipioz lokala daude eta lokalei buelta bat eman zaie. Lokalekin batera dinamizazio bat dago, bereziki Iruneska egon dira beraiekin elkarlanean eta izugarrizko eragina izan du. Egunean zehar zerbitzu bat ematen zaiela adineko persona horiei, eguneko zentroak deitzen zaizkie horiei, ezta? Hori da, eta bere egunerokoan eragitea, esan nahi du, hainbat ekintza eskaintzea, eguneroko horretan tratu oso maitakorra izatea, edozein arazoak, mugikorrarekin arazo bat dudala laguntzea, eta guzti hori maitasunetik egitea. Neri deigarria iruditu zitzaidan, hurbildu nintzen lehenengo egunean, zenolako maitasunarekin tratatzen dituzte helduak eta, bueno, beharrak dituzten pertsona hauek. Aizu, gero, behar bereziak dituzte agian edadeko persona horiek, baina bai guztiok, ezta? Guztiok behar ditugu behar bereziak eta arreta berezia. Osasungintzaren inguruan, lehentasuna eta azpimarra berezia jartzen zuten, orain arte ona etorri ziren edo etorri diren gure alkateek, ez dakit, osasun etxea eta zein egoeretan dago zuen herrian, Antsoainen? Lehenik eta behin hori, 2 aste daramatzat, peio. Emaidazu tarte bat, sakonago ezagutzeko gai guztiak. Marta, baino zuen Antsoindarra zara. Bai, baina aurreratuko dizut, gure intentzioa da parekidetasun mahai horri bultzada bat ematea, eta hor, bai, osasunetxea garrantzitsua izango dela, osasunetxea helduen parte hartzea, gazteena, eskolarena, eta hor barruan, elkarlan bat transversala lantzea, adin ezberdinak elkartzea eta hortik abiatuta herria sendotzea eta herria komunitate bezala sendotzea, ez? Aizu, gero, zuen proiektuen artean begiratu dut, arakatu dut, eta gutxien kobratzen dutenak, eta gehien kobratzen dutenak, laguntza jasotzerakoan udaletik, horren arabera izango dituztela laguntzak. Hori ere zuen programan dago. Parekidetasun eta ekitate mahai horren baitan, ekitateak ekitatea hori da, ez? Ez 10 guztiontzako. Ez dugu banatuko 10 guztiontzako, baizik eta behar gehiago dutenentzat, gehiago emango diegu. Hori da, haizu, proiektu berriak eta aurrera begira, etorkizunera begira, hainbat lan eta proiektu dituzuela, baina gaur egun eskuartean dituzuenak, ezta? Aurretik, aipatu dituzun horien jarraipena izanen da, ezta? Hori da, ez gara zerotik hasten, lehen esan dizuet, ez, gainera EH Bildu bi legegintzaldi daramatzalanean, eta orain arte sortutako edo bideratutako proiektuei jarraipena ematen ari gara, ez? Adibidez, eguneroko zentroan, komentatu dugu, hori zaindu eta elikatu nahi dugu, igogailu baten beharra zegoena apurtuta zegoen eta hori berritu egingo da, ez?
igerilekuen proiektua hor landu beharreko gauza bat dela argi dugu, baina bitartean estalkia aldatu egingo zaio, onura txikiak, aurrera pauso txikiak ere ematen ditugulako. Aurrentzako parkeetan adibidez kolumpio inklusiboak ezarriko ditugu hemendik aurrera. Zein modernoak diren orain, ez da, kolumpio horiek. Bai, gerota gauza horietan ere aurrera pausoak ematen dira, eta gero ikusi beharko da praktikan benetan ongi dauden, errestasunak eskaintzen dituzten, baina printzipioz gure intentzioa da hori ere aberastea, espazio horiek, aurrentzako espazio horiek ere aberastea. Haizu, energiarekin lotuta, bestelako asmo zenbait abian dira. Aipatuko dituzu gainetik bada ere? Momentu honetan adibidez eguzki plakak. Eguzki plakak bi diru laguntzetan eskaria egin dugu, biak baieztatu dizkigute, beraz oso pozik gaude, eta gero argi aldaketa egingo dugu herrian. Argi guzti aldatu nahi dugu, zen horrek ekartzen du aurrezte pilo bat. Bueno, eta mendirako bidea, ezkabara joan nahi dugula. Hori da. Ezkabaren zati bat zuena izango delako, ez da? Berriozarkoak etortzen dira, ezkabaren zati handiena gurea da, Antsoainena, zati bat ere izango da, ez da? Zati bat, baina, ezkabamendia guztiona da, guztiok disfrutatzeko da, eta ikerri bestira belarritik tira egingo diot, hasten baldin bagara hau da nirea eta hau da zurea, mendia guztiona da. Oso ongi, egun hauetan esan dugun bezalaxe, bat alkate, elkarrezketatzen ari gara Euskal Herria irratian, eta gaur Marta Diez, Antsoaingo alkatearen txanda izan da. Mi esker hauniz, Marta, eta gurean nahi zaitugu beste behin. Bai, eta nirekin kontatu hemen egongo naiz zuekin. Mi esker zuei.